Hola. Hola, somos Markel Zamayoa y María Rueda, antiguos alumnos de Karmengo Ama. Estamos en primero de bachi. Y actualmente estamos en el último curso. BH bigarren mailan hasi nintzen eta batxiller lehenengo mailan amaituko dut dualarekin, hau da, 4 urte izango dira guztira. Da dualak egiten dauena da dekozuz sei asignatura, hemen ba, Euskal Herrizen ez diezenak emoten, da egiten dutzuena da zuk egin behar duzu asignatura horrek bakarrik beste guztizek konbalidetan dotzuezelako. Eta orduen, oraintxe bigarren batxi amaitzen dudanien, emongo ostie, hemengo batxilergoko diploma da be bai Estatu Batuetakoa. Ni be bai bi lan aurkeztu behar ditut astero, batzuetan hiru, eta horretarako 2 ordu gutxienez eta 4 ordu gehienez. Asignaturas son normalmente un trabajo por semana de cada asignatura. Y es muy importante en los trabajos que te dan la rúbrica, te dan lo que van a valorar ellos. En el primer año nos tocó inglés y Life Management Skills, que nuestra experiencia personal es que Life Management Skills nos gustó mucho porque es una asignatura muy llevada al día a día, son asignaturas muy prácticas que luego te van a servir por mucho que... Bueno, lanez aparte, egoten diez, live sessions dala, bueno, ba, klase virtual baten modukoa. Batzutan egiten dugu debateak edo beste batzutan, ba, berak galdetzen duz gauzek eta zuk erantzun bidozu, lortzeko nota eta holan, ez? Kriminologia, fotografia digitala, nik adibidez ingeniaritza hartu dut. Pero en cuanto a asignaturas y así tampoco es cuestión de agobiarse porque se puede sacar. Insisto, hay que organizarse muy bien y ser constantes porque si no va a llegar un punto en el que no vas a poder con todas las asignaturas que te van a caer. Las asignaturas son bastante llevaderas, no es muy de aprenderte la teoría, interiorizarla y todo eso, es más práctico. Izan behar zara oso arduratsua eta lanak egunean eraman. No es cuestión de si coges dual tengas que quitar otra actividad que tengas extraescolar. No te absorbe todo el tiempo, tienes más tiempo libre. María también, hacemos vida normal, solo que tienes que organizarte. Yo lo que suelo hacer es, suelo dejar el dual, las asignaturas, para el fin de semana, entonces igual en la mañana del sábado y la mañana del domingo lo hago. Ba, bueno, ingelesa gustatzen baiatzu da azkenien, bazauz prest, ordu batzuk gehiago sartzeko, nik uste dut dela aukera oso on bat, hobetzeko, da azkenien be, ba, beste gauza batzuk ikasteko.